Baina, sententzia hori, eta sententzia horrek posa hondi emana, dudarik gabe. Adierazpen askatasunaren aldeko lorpen bada, eta nire sentimenduak izan dira konpartituak ezkerra bertzeleko hainbat militanteekin, zeinek, edo zeintzuk izan diren zigortuak behin eta berriro, hain zuzene adierazpen askatasuna hori erabiltzeagatik. Adierazpen askatasunari buruz Euskal Herrian asko dakigu, periodikoak itxi dira, herri honetan irratiak itxi dira, eta saiatu dira hainbat persona zigortzen hain zuzen ere adierazpen askatasunagatik. Eta dena dakigu, adierazpen askatasunik ez daukan gizarterik ez da demokratikoa. Beraz, konklusioak etara dezakegu. Eta galdera da, nola da posible bi tribunalek hain irakurketa desberdina egitea gertaera berdinari buruz? Batek zigor bidean jartzen gaitu, eta beste esaten du ez dagoela inolako zigortzeko arrazoirik. Orduan, azalpen bakarra dauka horrek. Eta da, Espainiako Estatuan, podere judiziala aspalditik degenerazio bide batean dagoela. Podere judizialeko sektore zabalak degenerazio bide batean daudela. Eta bide hori guztiz antidemokratikoa da. Bide horrek ez gara matza inora. Askotan esaten da, kezkaz, politika gintza gehiegi judizializatzen dela. Baina oraindik larriago da niretzat, eta beste pausu bat ematen ari da, zenbait epailek nahi dutelakoz politikari lana egin. Zenbait epaile ari dira estrategia politiko baten arabera lanean. Eta hori ez da ulergarria, eta ez da onargarria. Sententzia hau bada, baina beste asko gehiago egon dira, eta egongo dira estatuak bide honetatik jarraitzen bali madu. Guk Ezkerra Abertzaleak apostu badaukagu. Adierazpen askatasuna defendituko dugu, non nahi, eta nola nahi. Gure ustez, demokraziarik ez dago lakoz adierazpen askatasunik gabe. Espainiar erresuma, kosta la kosta, manipulatzeko errelato faltsu bat eraikitzen ari da. Hemen, gatazka politikorik inoiz ez dela egon sinestarazteko. Batzuek, elkarbizitza demokratikoa ulertzen dute zintzo eta gaiztuen, garaie eta garaituen terminoetan. Berriki ikusi dugu. Gasteizko biktime memoriala delako horretan, biktima talde oso bat diskriminatua izan da. Orain gutxi ere, Xabi Etxebarrietaren hilketaren froga zientifikoak estali nahi izan dituzte Egiarizor Fundazioari hitzaldi bat debekatuz. Eta entzun dugu ere, eta ikusi dugu ere, epai judizial berri bat, non Galen sorreraren atzean, Felipe González ote zegoen ikertze hutsa ere galarazi berri duten. Errelato bakarra inposatzea oso da arriskutsua. Arriskutsua da benetako elkarbizitza demokratiko bat eraiki nahi badugu herri honetan. Eta oso arriskutsua da inposaketa horren atzean badagoelako helburu argi bat. Badago estatuaren biolentziaren zuriketa eta impunitatea bilatzen duen estrategia oso bat. Euskal Herrian, benetan egunen batean elkarbizitza demokratikoa eraiki nahi badugu, batzuek gezurrak esateari utzi beharra daukate. Eta lehenik eta behin, onartu behar dute, herri honetan badela gatazka bat. Gatazka politiko bat, oraindik irtenbidea eman ezaiona. Gatazka politiko bat, sufrimendu handia eragin duena. Onar dezatela eta ez diezagutela gehiago gure adierazpen askatasuna ukatu. Modu horretan, soilik eraikiko dugu herri honetan benetako elkarbizitza demokratikoa. Batzuen eta besteen egiak, batzuen eta besteen kontakizunak, batzuen eta besteen eskubideak errespetatuz. Eta finean,
Euskal Herriak bere buruaren jabe izateko duen eskubidea aitortzetik.